Sexu hautespenak kolorezko seinale bisualak favoratzen ditu. Dieta bidez pigmentua jasoz, modu fidagarrian informatzen baitute, elikadura zein igorlearen inguruko beste alderdiez, hots. Seinale gisa erabiltzeak kostuak ditu eta horregatik esaten da seinale zintzoak direla, puztu ezin direnak. Baina sexu seinale guztiak ez dira koloretsuak. Espezie batzuek melaninetatik orbain beltzak garatzen dituzte. Animaliek pigmentu horiek sor ditzakete dietaren menpe egon gabe, koste nabarmenik gabe. Orduan, zerk eragozten du banakoek seinaleak puztea? Txolarrei so egin ezkero, deigarria da zein taldekoiak diren. Baina arreta gehiagoz begiratu ezkero, ikusiko duzu txolarrearrek araldian moko zein gorbata beltza garatzen dutela bularraldean. Seinale sexualak ez daude soilik emeei zuzenduak bikotea aukeratzerako orduan. Bestear batzuei zuzenduta daude, nagusitasuna adieraziz. Antzerako zerbait ikusi genuen Gipuzkoako plazako Sugandilekin. Txolarreetan adibidez, elikagai iturriaren bilaketan hierarkia bat dagoela ikus liteke. Txolarre batzuek besteak kanporatuz, euren presentzia hutsarekin. Baina noizbehinka, gatazka eta liskarren bat ikusi liteke, hierarkia malgua dela adieraziz. Eta hor dago koska, ekoizpen kostu txikiko seinale fidagarria baita gorbata beltza, nagusitasuna adierazteko. Badakigu, gorbataren tamaina testosterona mailen araberakoa dela eta testosterona agresibitatearekin lotzen dela. Borroka oso jarduera garesti eta arriskutsua da eta alden guztietan hobe da saiestea. Horregatik da hain erabilgarria seinale zintzoak edukitzea, gatazka baten emaitza aurreratzeko. Baina zerk eragozten du txolarre batek nagusitasunari buruz gezurra esatea gehiegizko gorbata garatuz? Jantziak ez du egiten gizona. Txolarre batek bere gorbatarekin gezurra esango balu, antzeko gorbatak dituzten, baina testosterona maila altuak dituzten besteak batzuk aurre egiten hasiko lirateke. Txori gezurtia ez litzake prest egongo kostu sozial hori jasateko. Borrokak galduko lituzke eta. Halaber, seinalearen benetako prezioa ez da kostu fisiologikoa, soziala baizik. Kostu horri esker mantentzen dira seinale zintzo eta fidagarriak. Orain arte, kolore bakarreko seinaleak dituzten espeziei erreparatu diegu. Espezie askok seinale bisual anitzak dituzte eta beste ugarik kolore desberdineko hainbat seinale dituzte. Zer egokitzapen abantaila dakartza seinale bat baino gehiago izateak?